Kaixo, bertso irakasle izatea iduritzen zait modu bat umei barneratu arazial izateko hizkuntza zapaldu baten bidez ere herriari gauza asko esaten altzaizkiola eta bertsoa badela modu bat improvisatzeko momentuan herriari esan nahi diozun hori edo esan behar zaion hori esateko eta hori guztia esan daitekeela jolasaren bidez eta nik ikasi nuen bezala hitza jolasteko dela, erakutsi nahiko nuke hitza ere jolasteko dela.